Zoni krisetzaben naiz, Ilesuri albulen ilustratu honen egilea, Maite Marquez ilustratzaileak eta Mikel Maizak ilustratua eta Albert Dania argitaletxeak gaztelaniaz eta euskaraz argitaratua. Eta oso pozik nago zuekin berri oso garrantzitsu bat partekatu nahi dudalako. Oso laster, Ilesuri Eslovenian argitaratu egingo da Malik argitaletxeari esker. Badakizue Ilesuri klima aldaketari buruzko ipuin klasiko batean bilakatu egin dela, duela 10 urte baino lehenago gertatutako benetazko gertaera batean oinarrituta dago, oso istorio hunkigarria, eta gainazal zabalgarriak ditu jolastu ahal izateko eta liluratuko zaituztenak. Oso harrera ona izan du Ilesuri liburuak Euskadin, eta espero dut Eslovenian ere halako harrera izatea eta Eslovenian gustukoa izatea eta guztiok Ilesuri izan dezazuen. Mila esker eta busu handi bat. Agur!